marcho a la cama, que como hago a esa día, y Xavi solano, o hay más carga y la alzanda villena de baile, yo sé que está con esa idea de la tonto por su tela, que también carga la circunstancia, Ritarra, Ritarra, Realismo con Caralía, Selección con Caralía de baile, usted echado de lo alto, usted está en la Nik hori ikusi dut, ba, selezioa dugu momentuak, nola pospatzen, eta dizte, ze irizkera da bera egoten dut barrafiak. Bai, normalean partia norretiko ota bero iruditzen dut gazita, eta generalen bai, ez azkenen, zeo irizkatu nahi dena, futbola egin bat taldik irola da, ez eta minetan dituzte taldekoak, eta ez erreala, bitxi batu da dene bakarrik atatzen nahi zena, eta bueno, hien batu izpesatzen nahi, eta azkenen talde bat gara, irabazen dagoen da badena, irabazen dagoela, eta... Zain dien, ikusi izan dut kasu bat, sare sozialen bidez, gurena indana, eta, bueno, gurena gabe aurre egin behar da, gurena e... Bai, kontu zibili behar dela, eta erabilera, ba, ni kezkatuta nahi, gira esan, kontu horrekin. Nera ben, asunto, zuena dela deko jendek nola ibiltzen dituen sare sozialak eta egia esan, bueno, gauza honak badaude, baina gauza txarrak, bai.